guztiei ongi etorri beste egun batean berriz ere ona txorienera. Gaurko errezetan goserekin etzarete geratuko. Zergatik, gaurkoan garbantzuak egingo ditugulako. Ze onak. Eta garbantzuak era ezberdin batean. Egia da, era asko egiteko aukera dagoela garbantzuetan, baino seguraski ez dezue askotan ikusi behintzat. Gaurkoan garbantzuak ganbekin egingo ditugu. Beraz, gorde ondo errezeta eta zuk zigor? Ba, nik zerbait berezia garri dizut, sare sozialetan debiltzen zainetenak agian inoiz ikusiko zenuten. Izenak bia dauzka, ez dakit, lurrunetan egindako tortilla txinatarra, ero japoniarra. Ez dakit, baina egia da oso ikusgarrian errezeta bat, erraz egiteko, goxua geratzen da, etxean froga ainda daukagu gure etxean, eta azkenean da olako budin antzeko, flan baten itxura hartzen du gehiago, eta bueno, gaur ekarri zuegu, eta zuek ezagutzen nahi baduzuek geratu gurekin, eta bi errezeta hauek ezagutu, eta noski, etxean prestatu, hori egin barra da, kozinatu egin barra dugula etxean, eta ondo jan. Ja da, zurean ikusten dut, gutxio ikusten dela nirea baino, Bueno, zurea ere baduka, toke esotikoa, eta oin behar duguna da, jakitea nola egin behar duzu. Ba, zigor, jakine behar baduzu nola egiten den, begira. Alde batetik garbantzuak egosi, bestetik gambak zuritu eta buruak eta azala zartegitik pasa. Ondoren tipula eta baratxuria txikitu eta horri gehitu. Ondoren tomatea zuritu, gehitu eta pipera hutsa, kuminoa, koñaka eta arrainsalda gehitu. Dana ondo birrindu eta bertara garbantzuak bota. Azkenik gambak zartagitik pasa eta garbantzuetara gehitu. Bueno, ikusten duzuen bezala, nik hemen garbantzuak ja egosita dauzkat. Hemen alitzezue erosi bai boteetatik edo zuek bertan egosi. Nahi gustatzen zain niri egostea zer horrela aurkitzen den nahi duten puntua. Ze batzutan botetan, igual gogorregik iruditzen zaizkizue daudela edo egosiegik. Beraz, zuek nahi balen baduzue zuen puntua aurkitu, hoberena zuek egostia. Horretarako lapiko azkar batean, urez bete, tipula pixka bat nahi badiozue bota edo porru pixka bat ere, eta horrekin egosi, 21 minutun nahikoa izango litzake. Horrekin. Beratzen utzita gero, beratzen utzi hori da, aurreko egunean. Ez aizkite hozi, beratzen utzi jozu, beratzen jartzea, bai, garrantzitsu izaten da. Beratu gabe ere, egozialdira, baina denbora gehiago beharko luke. Hori da. Horretarako eta errezetarekin jarraitzeko, garbantzuak egosita daukatenez, jarraituko dut gambarekin, bale? Mentxe erosi ditudan gamba hauek, egingo detena da zuritu, buruak eta azala zartagian olio beroarekin bota, eta gamba egingo detena da gorde. Bukaeran zartagitikan pasako ditut, beraz, honekin hasiko naiz. Oso, ondo. Nik ere, horrekin hasi bazda, ni ere gamba kontuak egarriko izkizu. Eta gambak, badakigu, kolorez berdinetakoa daudela, eta kalidade ezberdinak. Badauzkau gambak gorriak, edo zuria, hor ere hainbat kolore daude, tamainak ere, gaur egun handixauak ero direnak, hauek gamboiak ero deitzen direnak. Eta gamba txikitsu hauak eta prezioz badakizue horre, Mediterraneo inguruko horre herri batekoa baldin badira eta kalitatezkoa badira prezioa nabaritu egiten da, baina egia da goi mailako produktua dana, zein, jan aldeon, paella baten, plantxan egin da, eta zeatik ez, gamba onak baldin badira, tartar bat, hau da gordinek, gamba horiek gordinek jarrita, zoragarri geratzen dira, nik, hor, lagun batek egiten du bere jatetxean, horrelako gamba tartar bat, non gambak gordine jartzen ditu, goi mailako gambak, eta limoi ikutuarekin oso, ia ez dio iskutatzen, berak zitriko egiten zerrez, ez du iskutatu nahi zapore ezer, da ia bakarrik gamba oliba olio suabe bat, pixkat, ez dio nahi ezer estali, eta da gamba jate dituzu, gatz pixka bat, eta egia da guk tartarretan da hemen haragianak eta horri botatzen dio ziapea, botatzen izkibolako ospinetako luzokerrak, eta egia da zapore biziak eta botatzen izkibola, ze haragia badaukan nortasun gehiago. Baina gamba, egia esan, niko zapore gozo eta leuna, orduan, berak egiten duena da, alden eta gutxien gatz pixka botatzen dio, olio pixka bat, eta ezer gutxi gehiago lan pixkat, limoi pixka bat birrintzen dio, eta horrekin neikua, eta egia da, kalitatezko produktua bada, gordine jateko arazoik ez da hola, Hor, izan ezkero, izostu egiten baduzu, badakizu izosteak ere era batera kozinatu egiten duela pixka bat produktua, eta
horrekin, bueno. Eta bestela, salteatu zazu, eta... Baina, aukera baldin bauzka, holako gamba un batzuk lortzeko, eta horrek prezioak esango izue, ze kalitatea den, bueno, horrek gordinak zoragarri daude, holako tartar batean, moztuta txiki-txiki. Egia da, hemen Euskal Herrian kriston kalitatezko elikagaiak dauzkagula, eta, esan dezun bezala, gauza gutxikin, ona balin bada, ez da beharrezkoa espeziak botatzia, ez kalitatea balin badaukagu, eta hemen daukagu danatatik, barazkia, aragia, arraina, eta zer gutxi behar dugu, Armintz, nik gaur egun zenbat alde rebindikatzen dut, jute zara jatetxetara eta holan, eta ikusten duzu, oin toki guztietan, hamburguesak. Txuletan hamburguesa, azpizunaren ez dakik nungo baserriko behien azpizunakin egindako hamburguesa. Kobe aragiakin egindako aragiaren hamburguesa. Niri, holako, hamburguesalen beti zertzan, aragi txarrak edo eskazak eta disimulatzeko saltzeko modu bat. Xeatu egiten zan, ziren aragi gogorrak, zeintzuk ero plantxan itxema zen itun oso gogorra zeuden, gixatutan erabiltzekoak, eta horrek erabiltzen ziren. Ni, emaidazu Kobeko, bertako, ez dakit, Sagasti muino baserriko idien, behien txuletan, aragia emaidazu, aragia plantxan egin da, holan. Eta nik koska egin da. Ez bota, zegero hamburguesai jendia botatzen dira, ez dakit nolako saltza, gazta, urtuta hori, zoragarria, bale, oso ondo. Baina aragi hon bat, nik aragi hori nahi du jan, ez du behar ezer, gatza. Gatza, besterik ez du behar. Ados nao. Eta hor pena ematen di, batzutan, eta egia da, hamburguesa oso goxoa daudela. Baina, hamburguesa horietan, aragiaren zaporea hor nonbait iskutuan aurkitzen duzu, ziapearen, ketxuparen, gaztaren ondo estalita, eta oso zapai ona baldin bakazu, aurkitzen duzu. Ni hamburguesa emai dazu, gale batean itxezana, aragi, bigarren kalitateko aragi. Zigor, hemen bota dituten buruak, garrantzitsua da ondo zapaltzea, bale? Ze zapaltzen degunen buruak daukan, zuku guztia ateratzen zaio, eta horrek ematen dio gero, kriston nortasuna gure platerari. Oso, no? Betxo, zu bakizu, behitxirik edo gambak eta buruan, bihotzan ondo garen? Buruan? Buruan. Gorputza egia da, zuk zuritu dituzunean hor, gorputzo egietan bihotzik ez dago. Hor, aragi besterik ez dago. Eta hor, burua dago, korala eta hor esaten den tokian da, bihotza, buruan daukate gambek eta, hemen beti entzun izan dugu, abakantoa eta kanibala direla. Gambak ere kanibala dira, hauek bakizu beraien oskola aldatu egiten dutela, bere bizitzan zehar, eta oskolik gabe daudenean, batzutan beraien artean, beste animalia batzuk eta beste gizaki batzuk ere gamba jaten dituzte. Baina tartean beraien familikoak ere jaten dituzte. Eta hauek egia da, gambak 25.000 arrautza errutera iritsi aldira, eta hasieran txiki-txikia dira, planktonarekin batera egoten dira itsasoan, hor flotatzen, gero handitzen direnean arera, beti arean azpian hartzen dira, hor 100 eta 100 piku metro bitartean egoten dira, eta hauek arrantzatzeko normalean teknika da, hori arrastrea esaten dena, hartu, olako sare handi batzuk, azpian burni batzu dauzkatenak, eta horrek rastrillo antzeko bat, lurra itsase ondarra ero, egiten duena bultzatu, eta hola narrapatzen dituzte, gaurrun gambak. Hainbat eta hainbat errezetan ditu, tartarralen esan duguna, plantxan egosita, holako ospinolio batekin, 1000 era jateko, eta, bueno, izaten da, gure eskura prezio aldetik eta normalian, danetik daukagu, 6 eurotik, 30 piku eurora artero kilo aurkitu dezakegu, eta horreren, kalidadiak, bueno, denak onak hauten dietu. Baina, nik kurioso iruditzen zaite, nola, hau azkenen, ze esango genuke dala itxasoan? Hemengo insektu bat bezala... Busten luzean bat olako... Ez da? Baina nola, itxasotik handatorren hori bai, hori gustatzen zaigu. Bai. Baina hori kulturala da. Baina itxusi diala berez, eta beto, begi hori, bakizu 260 gradutan ikusten dutela, dena ikusten dute, eta kara, ikusten dituzu, begi handi hori, gor holan irten da. Holan begiratzen, bibote luze horiekin janaria eta holan, sensibilitatea asko ematen dieta aurkitzeko eta erabiltzen dituzten da hori.
asko, hemen zuketan nik aipatu izan dena. Sarea ez dute ikusi, Ez. 360 gradu ikusten dute, baina sarea zetorrenean, Denbora egitzen. Baina hemen aipatu izan dena txorienen, aurreneko gamba jantzuen, ikusia izango zuen. Ostra. Ikusia izango zuen, ze gaina gordinen jango zuen. Gordinen jango zuen, eta, bueno, erra, gaur egun eskuragarri dituen esanako produktua da, eta erosi jantzazue eta berdina atzo Armintzek esaten du. Izostuak ere kalidade handikoak izaten ditugu, gure denetan freskuak asko eta abestatzuk izostuak, eta desizostuak ere saltzen dituzte, eta hori arrendegi batzuetan abisatzen dute. Hauek izostuak dira, gero nik hemen desizosten izan ditut, orduan kontuan euki horrek ez dala komeni izostea berriro. Izostu alda, ze jendeak niri askotan galdetzen dit, ez? Hau, desizostu egin dut, produktu bat erosi dut, olagarroa, izostua. Desizostu egin dut, baina gero ez dut erabili eta berriro izostu aldut. Izostu alda, ze batzuk uste dute gaizki jartzen dela, gaizki ez da jarriko. Kontua da, desizosten denean berriro ur gehiago botako du eta sustantzia askoz gehiago gastatuko du. Olagarro horrek, haragi bat izostu duzuena zuek, desizostu eta berriro izosten baduzue, kontuatu zate, ez dute erabiliko. Kontua da, zut desizostean ura botatzen duela. Ur horrekin bere sustantzi pila bat botako du. Bigarren aldian, sustantzi gehiago botako du. Orduan, kaltetu ez da txarra jarriko momentuan, baina zapore kalidadetik bera jongo. Orduan, bueno, hori jakin dezazu, Bai. Zelan doa errezeta, kontatu iguzu pixkat. Bueno, oaintxe bitartean hemen dijoana da. Buruak, azala, tipula ageitu diot, hemen zu nahiko basuan dijoa, eta bitartean nijoani baratxuria mozten, bale? Baratxuria txiki mozten ari naiz, eta ondoren egingo detena da. Baratxuria nahastu, tomatea zati batzuetan moztu, ez da oso garrantzitsua, oso txiki egotea, ze gero ingo detena da dana turmixetikan pasa, turmixetikan pasatzen denean, noski ez du importa, ez? Eta ero iragazi behar duzu baita, ez? Hori da, iragazi, eta gero koñatka botako diot. Koñatka ikutsua izango du, lurruna utziko diot pixka bat irteten, eta horrek emango diona da zaporea, bale? Amerikar saltza antzeko bat ingo duzu, ez? Oso, bai. Amerikar saltza bat izan da. Harri sopa antzeko bat, ez? Baina kasu honetan bere buruak eta oskolak eta erabilita, ez? Hori da. Bueno, aipatutak gure gaurko, ez da, osagai nagusi errezeta honetan, Armin zein izango zer? Garbantzuak, ero, Ni garbantzuak esango dituzke, ez? Proteina edo, bueno, dana dake, kasu honetan. Nutrizio aldetik. Interesgarria, oso interesgarria, garbantzuak gainak gizakiak duela 8.000, 9.000 urte konsumitzen ditu, horre ekialde hurbiletik ekarri zituzten, eta mota askotakoa daude, hemen egia da, normalean da, hori txikixoa, pedrosilloerakoa, gero hau letxoso, beste hau, hola, izenak, nik nekiena ikusi nuen artikulu bat lehenkoan, telebistan, nola ekoizten diren da, eta ni beti garbantzua, nekin leka batean, ero, bilduta datorrela, eta nik uste nuen, ez da, gure babarrunekin, eta uste nuen leka luze bat zala, baina ez da, azkenean, olako 50 zentimetroko altuera hartu aldu bakarrik, eta olako landare, ikusten duzu baratza, garbantzu olako zelaiak, eta ematen da, zaindu gabeko zelai badala, olako bedar sikin badaukana, eta berez da olako landare bat, zeinek olako leka txikiak ematen ditun, bakoitzean hasi bat ero bi egon alda, eta lehen garai batean, horre nekazari bat agertzen zen, udaberrian landatzen zuten, 3 hilabetetara ero jaso, eta lehen sistema nola zen, ez? Hartu, jun mosten biltzen eskuan, gero bola bat zuten, teknika bat zeukaten, biltzen doazen einean bola hori lurrean hartu, sardalekin hartu, eta sardearekin gero karrora pasatzen zutela, ez? Gaur egun, ja, badauzkate, honek eskabadora, ez? Traktore handi horiek, honek ibiltzen dienak garia ibiltzen da oso antzekoa. Danak batia jasotzen dituztenak. Eta denak berak egiten du, hau da, jaso egiten du, eta gero banatu egiten du, esaten dena izango zena garbantzua, landaretik gero izango dena. Eta, bere itxura, berezi hau, gaina horrezai nuen aurkitu duan, bere izena datorrela zen itxura dauka. Garbantzua daukana, ekusin barut. Arranoarena, bat da arrano mutur bat izango bazan. Ostra, bai. Eta badauka azkenean
ez? Mokoa izango zan hemen, bi begiak, baina bere izena zetorren, hau entzun nuen, etorriko zait, ze egia da, ikusten dozu holan dezatezu. Bai, hori da. Baina, oin bertan, holan txerri baten ipurdia ematen dolan, Bustana, igual hor bustana. Bustana eta txigitxua. Bidea, zior, oain ingo detena da, koñaka pixke bat bota da, hortxe lurruna hauzten utzi, eta hemen normalean sua eman dezake, hori telebistarako zaporita da, baina, beharrik ez da, ez? Ez da beharrezkoa, eta esan nahi dut, etxian edo inda dezakezu, baino, kanpaia edo estraktoria piztuta balin badaukezue, orduan kontuz suak igual goraka egin dezake, beraz, sua eman bar balin baduzue, behintzat momentu horretan itzali estraktoria arriskurik ez egoteko. Eta batez ere, kanpaia garbi izan. Ze, holako gehiena istripu horrelakoak egoten direnak, kanpaia bakizue filtro batzu dauzkatela, eta horren noizean behin, hilean behin, ero birritan gutxienez, hartu garbitu urberoarekin, ze hor pilatzen den koipe guztia, hori izaten da sua hartzen duena, eta horrek dauka arriskua. Orduan, kanpaia mesedez ondo garbitu, eta gaur egon, etxean garbigailuak gehieno badauka. Orduan ez da baitzakirik, filtroak hartzen ditugu, garbigailuan sartu, eta gaina garbigailua temperatura ezberdinetan garbitzeko aukera ematen du, beroan garbitu, koipea ondo garbitzeko, eta bestela nik egiten duena etxean, egia da, nik arraska urberoarekin betetzen dut, holako garbigarri bat sartzen dut, han usten ditu beratzen, koipe horiek bigundu daitezen, eta gero ondo garbitu. Eta benetan, arriskuak hortik etortzen dira. Hemen ingo detena da piper hautsa bota, kasu honetan gozoa. Gustatzen bali mazaizue pixka bat pikante puntu bat, badakizue. Pikante puntu hori bota. Eta hemen nik indetena da, kasu honetan ez da beharrezkoa, baino espezia bat bota diot. Kuminoa. Garbantzuekin oso ondo juten dana. Kuminoa azkenean, bakizue, digestioari laguntzen dio, gaina kuminoak, eta nik uste dut, hau eskutik horreati doazela. Kuminoa eta garbantzuak zaporean, enetan oso ondo eskontzen dute, baina gero, batez ere, digestiorako, izetzuak eta baldin badituzue, babarrunei eta kuminoa pixka botatzeak kalterik ez dizu egingo. Hori da. Eta gaina gaur egun kuminoa aipatuta, garbantzuak gaur egun jente gazteak ero nola ezautzeitu gehien bat, humusa, falafela, eta horiek normalean beti kuminoa izaten dituzten errezetak dira, eta, horrela bada, ongi etorria izatea, baina sarrezazue zuen dietan, garbantzuak. Oain ingo detena da, arrain sopa eta arrain salda hau bota, nahi detena da nahiko likido gelditzea, ze gero behar detena da dana ondo berrindu, eta hau dana izango da gure garbantzuen salda. Garbantzuak izango dute salda honek dauzkan zapore guztia. Horregatik gustatzen zait nahiko likido gelditzea, gero garbantzuekin, ze hortxe bukatuko ditut egostez. Atera dut justo puntu bat lehenago egosita daude noski, baino falta zaie pare bat minutu, 3 ondo egoteko. Eta hori lortuko dut amaieran saldara gehitzen diote danean. Oso ondo. Hau zer, orduan oinen denbora bat izan behar dugu, ero jarritzen dugu, ero nola ikusten duzu? Utziko ditugu igual, 5 minutu, pixka bat lurruna joaten, kontzentratu egingo da zapore guztia, eta ondoren bueltatuko gara, birrinduko dugu, eta jarrituko dugu. Ja honek kriston usaina dauke, kriston itxura dauke, eta falta zaio birrintzia. Horretarako pasako dut ona, ze hemen hobeto birrinduko dut, turmixak hobeto pasako du. Hor, altura garantzitsu izaten da, zerbait birrindu behar baduzu ero, ondo barrura saltua izatea, hori irabia gailua, ze bestela zabala bada ez du ondo ebatzen, eta, buelta gixia, marko dizkezue, ero bestela zuetako asko etxean oindik, ez duzu irabia gaiurik izango, atzo hemen patata purea egiteko erabili genuen erabi, izango zuen, eta horrekin ere emaitza berdina da, berdina da, orduan, hori erabili alduzue. Niko ni martxa emango diot orduan. Oso ondo. Eta ni kontu gehiago, etorreko naiz. Gaur, aipatu nahi nizuen, inoiz dakit entzungo zenuten, hau, lerroak, hotza eta beroa, hori batez ere, jatetxetan ez da inbeste ikusten, baina caterineko enpresa handietan, egoten da atal bat, non, dana, sukaldea esan dezagun handia, dana beroan egoten dana, temperatura kontrolauta egoten dira,
hau da, guk cateringeko enpresan, ez, ni lan iten duena, garbantzuak eta egiten genituenean da, hor dana egon marzan beti, temperatura altu batean, eta termoetan horrela sartzen genuen. 65 gradu, 70 gora gutxienez, 70 gu gainera, garbantzua egiten genituen, irakiten sartzen ziren. Hor truko bat, guraso zareten ontzako, termoa eraman behar baduzue, hor purea ero umendako, eta otzitu iten zaizuela, ze termo erosi dut, truko hon bada, ura irakin aurrena, termo horretan bota, tapa jarri, eta termoa berotzen utzi 5 minutu. Eta gero ur hori kendu, eta gero ja hor, zure arroz bero hori, ero garbantzuak, ero dilistak, ero makarroiak bota, eta itxi segituan. Orduan bero askoz gehiago mantentzen du. Eta zenbat irauten du horrek gero? Horrek orduak irauten alditu. Guk, betuko goizeko 6etan bialtzen genituen garbantzu batzuk, 88 gradutan, irakin berri, iristen ziren 90 gradutan eguerdian. Eta bestela, badaude beste batzuk, alderantzikoak gero dau, hotz lerroa, ez? Hotz lerroa da guztiz kontrakoa. Guk han izaten genuen horako osgailu erraldoi batzu dira, nik uste nuen horrek jatetxetan derrigorrezkoa zirela, eta ez, gero lagun sukaldariatik initzen dut, eta hau da, 70 lagun baino gehiago sartzen den jatetxetan, horretan bai da derrigorrezkoa, eta egoten bada eskontzaren bat, erolako 70 lagunen dako, erolako baskariren bat badaukate, hor hartu behar dituzte, muestrak, frogak hartu behar dituzte, prestatu duten guztiana, segitun oztu, azkenean honek lortzen duena da, 80 gradutik 3 gradutara jakiak segitun pasatzea, eta gero horrek izozgailuan sartzen dituzte. Norbait gaixotu eskero, maila handi horretakoa, etortzen dira, osakidetzakoak gero, begiratzen dituzte hor lagin horiek gorde dituztenak, eta horietan ikuste dute, jatetxe honetan ez da izan. Hau gana, jakiteko trazabilidadea deitzen zaiona, jakin nahi dute, non egondan akatsa, ezta? Edo osagailean, edo kozinatzerako garaian, edo zenen errua izan da, produktu hori txarra egotia. Arrain sopa hori, dastatu dutena, arrain sopa hori izan dan, kutsadora hori sortu dira, ero norbaitek kanpotik ekarri izan duen. Egia da, jatetxe batean, 80 pertsona jaten juten badia, eta horietako 70 gaixotzen badira, era berean, nahiko argi ikusten da ziurrenin nundi datorre. Baina hor, kontutan izan, eta jatetxe askori eta ez diete usten, ez duten nahi izaten, emate galdetzen dieta izu, eta hau etxera eraman aldo? Etxera eraman, ze gertatzen da? Zuk niri zine egiten badiazu, hemendik atera, eta nik eman dizuan arrain sopa hau, ero azpizun hau, zeituan etxera junda, oskailuan sartuko duzula, eraman. Baina nik ez dakit, zuk hartzen duzun hau, kotxean gero ondartzara juten zaren, hor usten duzun, sopa hori, ero azpizun hori, hor kotxean usten duzun, 30 gradutan, 4 orduz, gero gabian hartuko duzu, jango duzu hori, eta noski, kalte ingo dizu, ze temperatura hortan, hor dauden somorrotxo guztia daude, kristonak elarrian. Parranda bat hor, ikusgarri. Eta omen kaso oso garrantzitsua, ze guk ere, trazabilidadeari oso garrantzi handia ematen diogu, eta osagaiak eta horrela, nahasterakoan, hau da, produktu bat sortzerakoan, guk egin behar duguna da, loteak begiratu. Hau da, adibidez, txokolatea etortze balin bada, ikusi behar dugu txokolatean lotea zein dan, eta ondo apuntatu. Gero, esnegaina ikusi, zein da esnegain horren lotia, eta apuntatu. Eta horrela, turroi horrek izan behar ditu osagai guztiak bere lotearekin ondo identifikatuta. Hor nik armentz, lan iten duenean, eskoletan... Garbantzua botako ditut, Garbantzua botako ditut, ikusi dezu dena salda ondo birrinduta, ondo pasata... Eta hemen bukatuko dituzu kozinatzen, ez? Hori da. Eta ondoren, momentu batean, zartailean olio beroa, gambak alde batetik bestetikan pasa, barrura sartu eta prest. Oso ondo. Nik esan behar dizuna, nik fabriketan da eskoletan da lan iten nuenean, nik askotan esan dut, denbora gehiago pasatzen dut, gauzak apuntatzen, kozinatzen baino. Goizean etortzen zen, arrandeikoa, etortzen zen arakina, etortzen zen, ekartzen dizkizuna makarroiak eta gana. Nik ekartzen zuten dena begiratu inbar nuen, beraien, zuk esan duzuen, beraien lotea eta iraungitze data apuntatu, hangen euskan papel batzuk, hoi denak apuntatu inbar izaten dituen, gero hartu, prestatzen dituen jaki guztien lagin bat hartu, poltsatxo baten, hartu, jarri zertzan, noiz hartzen nuen, izozgailuan sartu, eta hori, astetik astera, egunetik egunera jartzen genituen, eta
astelenean aurreko astelenekoak bota egiten dituen eta berria jartzen dituen. Astebete izaten genituen. Guk horre danak angordeta. Lagin guzti horiek. Eta hori, apuntatzen, gaur prestatu ditut, hau. Hau prestatzeko erabili ditut, makarroi hauek lote honetako. Erabili ditut tomate hau lote honetako. Jatetxe batzuet, nik hori fabriketan da, katerineko enpresa. Fabriketan da eskoletan lan iten nuenean. Jatetxetan ez dakit horretara iritsi diren, baina uste dut batzutan baietz. Orduan, hor denbora juten zaizu. Pilo bat, guri ere. Tontakeriak, baina, minutu jantzen dizkizutena, eta zu horiek minutu horietan... Eta gainera, guri gustatzen zaigula, kozinatzea gustatzen zaigu. Eta orduan gauza horiek egitea, batzutan, aurpegi txarra jartzen diogu, baina egin behar dira. Baina, zu pentsatu, ez dakit norbaitek etortzen da, eta bitu jandut zuen etxeko turroi bat, eta gaixotu ingara, etxia, gaixotu ingara. Claro, hori, ez dakit. Erakutsi behar duzu ez dala... Nola erabili duzun guztia, nola atea dan, eta... Ez da broma, ze jatetxe batik mina hundien dio, eta gaur egun ez dira entzuten olakoak. Baina gu gazteak inenean, zenbat entzuten ziren, eskontzatan da hori, eta hartu, eta salmonenakin, laroi pertsona, ez da gaixotu direnak, eta batzuek, gaixotu, eta ospitalera, eta broma gutxi horrek. Eta guk ez gu kozinero bezala, azkenen erresponsabilidade badaukagu, eta jendiak zerbait dastatzen dunen, beraiek ziur daude, hori, dastatzen duen hori, ona dagoela. Orduan, hau da, osasun aldetikan behintzat, ona dagoela. Orduan, gure responsabilidadea da, ondo kozinatzea, gero kontserbazio aldetik eta dena, ondo mantentzea, gauzak ondo egitea, azkenean, jan behar duen horreri, segurtasun hori emateko. Hau, usaiagatik badaki gozoa egongo dala. Ona, irakiten egon da, nik uste dut hor, ez da hola, baina aurten gure lagun bati, bigarren urtez, arrain sopa gabonetan, hartu eta gaizki jarri zitzaion. Eta hori behira lehen, oindala 3 urte gertatu zitzaion berdina, eta nik esan nian, hartu ostu inbardozu segituan, aurten ostu egin zuela, gaina hotzein zuen gabonetan. Ostu egin zuela eta ez da izet, eta ala ere, komuneti bera arrain sopa. Eta arrain sopa honen etxean da ondo ordaindutakoa, nahi dut esan, goi-mailako produktuak erabiltzen ditu, eta zuek etxean arrain sopa hon bat egin baduzue, bakarrik arrainetan, gero, botatzen dizkio zuen txirlak, botatzen dizkio zuen otarrainzak ero gambak, botatzen dio zuen botata, ez da plater merke bat esan dezagun. Eta hori komuniti bera gutzen, beste urte betuz. Zan, dator urtean nik ikuizu. Hemen jakamak egin ditutut, pasa ditut alde batetikan eta bestetikan, eta bere olioarekin eta zapore guztiakin ingo dute barrura bota. Honek ere, gehituko dio, zaporia. Eta hau olio hau erabilin behar da. Hombre, ez bota mesedez. Ez. Edo gotetzen balin badezu, geri, maionesa bat egiteko gamba, zaporiarekin, ere balioko luke. Bitu, nik hor, zuk ez duzu agingo, gure ikusentzuleak agian badakite, baina zuk maionesa txuletan lajandu zuen inoiz? Ez. Bitu, hor bada, jatetxio bat, Iruñean, eta hai egiten dute maionesa txuletan, egiten dute txuletaren koipea urtu, eta egiten dute maionesa bat, eta ero koipe hori botatzen dute. Piskat, Ostra, eta txuleta... Eta probatzen duzuela nesatoz, ostra, hau txuleta. Txuleta, armintz. Hoi nik dastatu behar dut. Sakona, ez? Hori da, irutzen mazaizu ja plater hori da. Aterako dugu. Oso ondo. Hau ederte dago. Sua itzaliko dut. Ja, nahikoa. Erabilita. Eta orain jarriko dugu. Goiarakin bakarrik, ozarrainzka gamba moztu inbarko dugu, o nola ikusten duzu, Ermintz? Goiarakin moztuko dugu. Venga, goiarakin moztuko dugu. Hementxe gure garbantzuak saldan. Eta hau inalduzue, txirlekin, ez dakit, otarrainzkekin, txipiroiekin... Baita, bitu, oso honak geratzen dira. Nik egiten nuen lehen, eta askotan eskatu ziaten, olako marmitako bat, txipiroiekin. Garbitu platera, gehiagik juntzait. Baina gero, maia niño horrek ez dakit, holan iristen da. Baina telebistan, segure ikusi dutela. Bueno, hementxe gure gaurko platera. Eta orain iritsi da gure momentua, dastatzeko.
Elmaiok. Zati txiki bat moztuko dut. Orain bero-bero egongo da, baina... Bai, txorieneko klasiko handi bada. Bai, mingaina erretzia. Bai, mingaina testana mingaina. Bueno, ikus dezagun. Eta guk hemen Armintzek egin duen saltza honekin, itxasapoa, edo zeinolako arrain bat, eta espageti batzuk. Garbantzua jateko beste erabat. Ze ona. Bitu, nik uminoakin, holan Amerikarrera da. Ematen gutua, Segulen nuan, eta oso ona da. Bueno, lagunok, gu hau jaten geratzen gara, eta zuek ez gun urrutira, ze orain, nolako tortilla berezi bat. Tortilla txinatarra, japoniarra, lurrunetan egina. Eta duda hor usten dut, segia da, sarean hainbat eta hainbat bideo daude, eta dane antzerakoa dira, oso antzekoa dira. Niretzat oso antzekoa dira, orduan, inguru harretako tortilla lurrunetan egina. Eta nola egiten den? Horrela. Bi arrautzak erreskatu katilu batean, ur beroa gehitu, gatza eta ondo irabiatu. Gaineko aparra kendu, plastikoarekin estali eta lurrunetan 10-12 minutuz egosi. Tipulina moztu, eginda dagoenean laukitxotan moztu, soja saltza eta sesamo olioa gainetik bota eta zerbitzatu. Beno, errezeta hau egiten hasi orduko, behar dana da hemen ura irakiten izatea. Orduan, noin ingo dugu ura hau irakiten daukagu. Hemen, kraskatuko ditu bakoitzean bi arrautza eta hortik ateratzen den pisua bider 1,5 ur gehituko dugu. Nik kalkulatu dut eta burduntza dikada bat da. 150 gramo bitartean. Orduan, bi arrautza, gatz pixka bat bakoitzean eta gero ura. Ondo irabiatu eta, bueno, jarraituko egiten, zuek ez zaitez june, zebenetan, errezeta oso interesgarria da, errezeta dago. Hau, hemen peat. Ege da, osagaiak eta oso erreixak ez da, aurkitzeko, errezeta oso erreixa tortilla bat egiteko, eta antxinan adibidez, zerekin kombinatzen du ondo tortilla honek, ez dakit, tipulina freskoarekin, adibidez, baratxuri freskoa. Nik ikusi duena tipulinarekin, beraiek sesamo olio botatzen dira, atzo etxean proba bat nuen, eta neukan olako olio ketu bat, eta ketua, pixkat fuerte geratzen zen ketuarekin, eta esan eman, neurrian, sesamo olioare badakizu oso potentea dela, orduan ere hori komeni neurrian. Nik ingut, errezeta, bere hortan, sesamo olioarekin, baina ketuarekin, potente geratu zen. Eta arrautzetaz hitz egiten ari garela, han ere, Txinan, badago 100 urteko arrautza deitzen zaion arrautza bat, ez dakit hemen zigorri itzein duzuen noizbait? Aipatu izan dugu, baina 100 urteko zerbait niri ez idazu eman. 100 urte hartuko nituzke, osasuntxu bada, baina ez da. Nik oraindik nituzke hartuko, aurrerago begira, ja. Lasai. Bueno, hemen ura irakiten bota dionez, ikusten duzu, pixkanaka, zuringoa, egiten da, eta guk egingo dugu bere egiten dute moduan, profesionalak hemen izango da, eta bi makiltxokin hemen, honek bitxotxekin, hau, ondo irabiatu, eta hemen ateatzen den aparra, kendu ingo diotoin. Ondo irabiatu erritut, Segi, 100 euroko arrautza zurtzako, venga, segi. Bueno, esan bezala, 100 urteko arrautza, Txinan, Txinako gastronomian, tradizio bat da. Eta beraientzako da oso arrautza luxuzkoa esango genuke. Zer da arrautza hau? 100 urte, ez ditu 100 urte, izenak horrela esaten du, baina arrautza hau da, zenbait astez edo hilabetez, buztin, errauts, kare bizi, gatz eta arroz oskelen nahasketa alkalino batean kontserbatzean datza. Hau da, nahasketa alkalino batean sartzen da aste edo hilabete batzuz, eta geratzen da oso kolore berezi eta tekstura bereziarekin. Hau da, zuringoa kolore beltzarekin geratzen da, oso tekstura gelatinosoarekin, eta gorringoa aldiz kolore berdetsua eta tekstura oso krematsuarekin, pentsa ze usain izan dezaken horrek, oso usain, potentea esango genioke ez da? Hau da, gazta zahar baten usaina,
eta tekstura oso berezia duena. Beraientzat hau da, luxuzkoa. Gu egia esan hemengo kulturan ez dauzkagu, horrelako arrautza hauek, baino dastatuko zenukezuk? Nik dena dastatzen aldekoa naiz, baina gero, ikuste dituzu atzerritarrak etortzen diona eta gure txipiroie beltzetaz kejatu iten dira. Bueno. Horren aldean itxura neiko hobea dauka, gure txipiroiak, esan didazun guzti horrekin itxura kanpoti daukana eta zen ez, ez da, holan, oso erakargarria ez zaitiru izan. Ez gainera dakea, azufre, usaina, alkalinoa oso, eta, nahi behintzen, interesgarria iruditzen zait, eta esan dezun bezala, behintzat dastatzea harren, nik dastatuko nuke. Noski. Bueno, Armitz, hemen, ondo irabiatu, zue sardeskarekin intzazu hau etxean, gero, plastikoarekin, hermetikoki itxiko dugu, eta hemen garrantzitsua da, hor sartuko ditu, hemen lurrunetan, uretan sartuko ditugu gure katilu hauek. Ez dute ekutu behar momentu batean ere ura. Hau da, altura pixka bat eman behar diegu, eta horretarako olako gozogintzako molde batzuk ere hartuko ditugu, hauek hemen jarriko ditugu, eta gainean gure katilua ikutu gabe ura momentu batean ere. Eta hemen, esan dako, lurrunetan egosi nahi dugunez, tapa jarriko dugu. Tapa jarri eta berez nik ikusi dituan errezeta guztiak 10 minutu ematen dituzte. Nik etxean 12 eman izkion, ze 10ekin atara nuen eta pixka zegoen erdixea holan guztiz egin gabe. Orduan, emaizkiozue 12 minutu eta listo. Eta ni oinbidean bitartean Armitz kontu kontari eta ni tipulina mozten jugunez, zerbait egiten. Iruditzen zait horrela, ikusita, esne gaina edo esnea pixkia bat eta azukre pixkia bat nahaztuta, gure betiko flana, ez da? Zuk, honi, egin duzu, berdin. Gu bota digun, ura bota beharrean, esnea botatzen digu, gatza bota beharrean, azukrea, nahaztu ondo, pipa, jartzen duzu hor, eta hau, eunek, erderazko nola, tocino de cielo, hori albibar bat da, azkenean, eta lurrunetan daukana, bai. Oso ondo, gainera, lurrunean ari gara orain kozinatzen, lurruna teknika oso simplea kozinatzeko, eta aldi berean oso osasungarria, ze normalia, olio gutxiagorekin edo kozinatzeko aukera hau ematen du, ezta? Orduan, teknika etxean eta edonon kozinatzeko erraixa, eta osasungarria. Bai, eta ez duzuela olako gailu berezi bat behar horretako. Guk hemen, inoiz, azaldu izan dizuegu, hartzen duzu lapiko bat, non hau, sartzen duzu hemen, tapa gainean, eta azpian ur pixka bat, eta hemen arraia sartzen duzu, barazkia sartzen dituzu, eta lurrunetan egosteko ere ez duzuela behar olako lapiko berezi bat horretako. Atzo, Armintzek egin zuen hemen papillota azkenean ere, esan dezagun, lurrunetan ere, barruan lurruna sortzen da, eta lurrunetan egiten da, ez? Pero garrantzitsua lurrunean egiten dugunean, poliki juten da kozinatzen, eta garrantzitsua orduan pieza guztiak saiatu uniforme izaten, hau da, tamainak antzekoak izatea, ze oso tamaina handiko pieza bat, gehiago kostatu zaio barruk aldea kozinatzen, eta beste egingo litzake, gehiegi, ezta? Orduan, zerbait lurrunetan kozinatu behar bali badugu, behintzat saiatu behar dugu tamaina berdinak izaten. Bai, gu bezalakoak. Bueno, pixka bera. Pixka taldu hori. Pixka nizabalagoa, konpentsatzen gara oso. Bueno, lagunok, 10 minutu, ja bi pasadirelako, 10 minutu itxagingo dugu, eta gero, atarako ditugu eta ikusiko zuen. Ingo dizkigu olako mosketa batzuk, laukian, gero, soja saltza gainetik botako diogu, sesamo saltza pixkat, olioa, parkatu, sesamo olio pixka bat, tipulina, eta besterik ez dauka, hau pres dago, baina, itxain dezagun, hau, poliki, Armintzek esan bezala, egin dezagun. Bueno, 12 minutu pasa dira, ero 14. Eta, ikusten duzu hau, bai. Flan itxura, bai? Budi mabile, eta gaina, beraiek zerbitzen dute, gero hartzen dituzte holan, mosketatzuk egin, eta gero, soja saltza, gainetik bota, soja saltza hori barrurantza sartzen da, ikusiko duzu moduan, eta bukatzen dute, holan, sesamo, olio, tanta batzuk, gehiagir bota sesamoa, zemenen da honenek, indar eta nortasun handia dauka, Tak. Hau, arroz pitxa batekin edo horrela,
nahi da moduan. Eta hementxe, egia da, Jonek egiten duen, tortilla askarra dela, baina hau berezia da benetan, eta hau da, gure lurrunetan indako tortilla, bueno, japoniarra esango dugu. Japoniarra. Ba. Hau goiarakin, nik uste goiarakin jamala. Hau zardeskak indolan. Bakaio pixa sartu ezkero, bakaio tortilla. Patata batzuk edo, tortilla, patata. Baina, benetan testura da, zuk ikusiko zu, budi bat izango azan moduan, flana, hori esaten da. Leuna, bai. Zaporia. Eta sesamo olio horrek, bere ikutxua ematen dio. Lagunak. Da berezia, tortilla berezi bat. Eta nahi bat zuen, biharre zuen semia gero eskolatik irtera daukala, intzazu hau, oitarten sartu gero. Eta launekin ondo gelditzeko, bia gaur tortilla bat ingo dizuet, baina era oso berezi batian. Ba, bida, ikutxu berezia ematen dio. Hau esan da, bihar ostirala, txorien eribukaera emango diogu, eta hori bai, zuekor, eta gu, ostra, famatu bat, gu hemen. Famatu behar dugu. Lagun bat iretxu bat.